Sexua askatasuna aldarrikatzeko eguna dugu gaur, gorputza, sexualitatea eta sare afektiboak osatzeko bestelako ereduak aldarrikatzeko eguna Euskal Herrian eta mundu osoan. LGTBI komunitateak aske bizitzeko borrokan segitzen du eta ahalegin horrek ekarri du emaitzarik. Baita erreakziorik ere eta erasoen gorakada salatu dute elkarteek. Edonola ere, gizarteak gero eta sendoago erantzuten dialako erasoei eta gaurko eguna ere, horretarako borrokatzeko eguna ere bada. Hauek eta beste hainbat gaurko egunak ekainak 28 honek utzi dizkigunak, hasteko eta behin lerroburuak. Iruñean dira hain zuzen ere, Eliza Katolikoko goi kargudunak ondarearen inguruko jardunaldi batzuetan parte hartzen eta horrek ezinegona eragin du herritarrengan. Eta Iruñatik ez gara aldenduko, izan ere, udaletxean bertan, gala jantziak soilik ekitaldi instituzionaletan erabiltzera behartzen duen adierazpena onartu berritan, ikamikak bere horretan segitzen du, UPNek aurkeztutako proposamena izan da, eta hala, azeleratu egin dute, erregionalistek erlijio ekitaldien gai hau, izan ere ez da aztekoa, San Ferminetako prozesioa dela mai gainean dagoen polemika. Gasteizko Legebiltzarrean bestalde, Sara Majarena zen aske uztea askatu dute, ia indar politiko guztiek, Alderdi Popularra izan da, aurkako boto eman duen bakarra izan ere, giza eskubideen batzordearen eskakizuna izan da, Sara Majarena eta haren alaba Izar, ahalik eta azkarren Donostiara ekartzea. Eta bestalde, astelehen goizean kamioia uzten ari zen, 51 urteko langilearen heriotzaren harira, gaur elkartaratzea Zornotzan, heriotza salatzeko elkartaratzea egin dute enpresa atarian, ELA, LAB, SK, Esteilas 3 eta N sindikatuek deituta. Hala eta guztiz ere, aste honetan dagoeneko 2 lan istripu larri ditugu mahai gainean, bigarren hildakoa baita, gaur goizean bertan gertatutakoa, belauntzan hil baita, gizonezkoa, traktoreak azpian harrapatuta. Langile bat hilda gaur goizean hemen belauntzan lanean ari zen traktorea irauli eta azpian harrapatuta. Goizeko 9:00 pasatxoan gertatu da istripua, larrialdi eta segurtasun zerbitzuetako profesionalak bertaratu dira eta ahalegindu dira biktima suspertzen, baina hil egin da gizonezko langilea. Arlo sozioekonomikoan segituz, Gipuzkoako batzar nagusietan Eusko Alderdi Jeltzaleko Lander Ugartemendiak esandakoak oraindik ere oihartzuna badute, ahaldu guri aurpegiratu baitio, badutela nahikoa lan euren herrian, hau da, bertatik kanpo, Euskal Herritik kanpo, diru sarrerak bermatzeko errentari buruzko eztabaidan. Eta uda garaiarekin batera, lanpostuen sorrera ere bai, 3. sektorean, turismoarekin lotuta gehienak, dira horren arira, Bilboko eragin gazte prekarioen asanbladak, salaketa egin du, Eusko Alderdi Jeltzaleari egotziz turismo eredua, eskuartan duten turismo ereduak, gazten prekaritatea dakarrela. Eta mendialdetik albiste honik ez, izan ere Alberto Zerain eta Mariano Galban mendizalen bila abiatutako helikopteroak itzulera egin du, baina euren berririk izan gabe, nanga par batetik beraz albiste honik ez momentuz. Eta kirol kontuetan segituz, Bilbon gaur aurkezpena, AZT
Ligarena, Bilboko 8. bandera aurkeztu baitute gaur, aurtengo ediziotik datozen 3 ediziotan gainera, Bilboko itsasadarra ligaren hasiera puntu izango dela iragarri dute. Eta Iruñera atzera egingo dugu, izan ere San Ferminak bertan ditugun honetan, peinek euren pankartak aurkeztu dituzte, ez da ez umorerik faltako, dira, San Ferminetan zehar, zein egitarau izango duten ere jakinarazi dute. Eta ari horri tiraka, jaietan emakumeek dugun parte hartzeari buruzko gogo eta proposatu duena, nire tokian jarri erakusketak gaur bertan zabaldu dute, Iruñeko Kondestable jauregian abuztuaren 18 bitarte izango da ikusteko aukera, eta 20 artisten lanak bildu dituzte bertan. Musika kontuei helduz bestalde, Hortxata de Txufa diskoa atera berri du, Aneguria rap abeslariak, holtza gainean urteak daramatzan arren, hau da bere lehen lana, 8 abestiz osatutako rap eta ragamuffin estiloko LPA izango dena. Eta musika kontuekin segituz, Gasteiza goaz, Suicidal Tendencies talde estatuatuar ezagunaren kontzertua, izan baita Bart, Jimmy Jazz aretoan, sarrerak agortuta aspaldi, temperatura altuari aurre egin diote bertan bildutako zaletu guztiek.